Azken azterketan ezin zuen hutsik egin eta ez du hutsik egin. Urdaibaik dena alde zuen 8. aldiz liga irabazteko eta ez dio Hondarribiari amets egiteko aukerarik eman. Bigarren luzean 5 segundo hartu ditu eta handik aurrera Bou Bizkaiak lasai jokatu du estropada. 12. jardunaldira arte bermeotarrak atzetik ibili ziren, baina Hondarribiak Getarian lidertza galdu eta Mikel Orbañanosen arraunlariek ezin izan dute berreskuratu. Atzor arte lanak eman dizkiete Gipuzkoarrek Bizkaitarrei, baina liga 3 puntura bukatu dute. 7 segundo atera dizkio Urdaibaik Hondarribiari, Orio izan da 3. eta Kaiku 4. Euskolabel Ligako txapeldun berriak azken bandera irabazita agurtu du denboraldia. Ezin da gehiago eskatu, atzoko bandera irabaztia eskatu berginu, baino ez, liga honei ezin zaio gehiago eskatu. Nik eskatzen jarrita eskatuko nituzken bandera, titulo eta gauza guztidanak irabaziteu eta ekipo honi ezin zaio gehiago eskatu. Eta oso zaila da indeuna. Akats txiki bategatik igual puntutxo batzuk galdu genitun hor, eta hori ondo inbaldi magendun, iruditzen zait eskura izango gendula, eta bueno, posiguaz, egia esan saiatu geha, eta bueno, zorionak, berme hori, ligan garepenagatik, baina gaur benetako zorionak gure koarrila emango nizkake. Ekematu dara guztien eman duen errendimenduagatikan.